Bueno, esan nahi dugu guretzako ohorea dela eta plazerra nola ez berriro ere orain Errepublikak hautagaitzari bidea ematea hauteskunde Europar hauetan. Ez da egiten dugun lehenengo aldia, beraz, esperientzia on batetik abiatzen gara. Eta azken finean, uste dugu orain Errepublikak koalizioarekin segida ematen diogula estatu mailan hemen ikusten dituzuen alderdi politikoak planteatzen dugun erronkari, ez? Eta planteatzen dugun tresna kolaborazio, tresna honi. Estatu mailan egiten badugu azterketa bat oinarria daukana orain hauteskunde Europarretan dauden behar larri batzutan, uste dugu logikak ere baduela antzeko eskema bat erabiltzea Europar hauteskunde hauetan parte hartzeko.